Nire lehenbiziko oroitzapenak nire amonarekin dira. Bere etxeko sukaldean, 3 urteekin gutxi gora behera margotzen. Oroitzen naiz nola, adibidez, egoten ginen marrazten, 5 ordu agian edo sukaldean. Eta nik amona beti ikusi izan dut txikitatik nola, ez dakit, maga bat bezala edo halako zerbait, ez? Mikel Edorta naiz, tatuatzen dut orain dela 12 urte, Iruñan. Eta, Aizkoran gaude, nire denda, eta, erakutsiko dizuet pixka bat denda. Eta hemen, tatuatzeko espazioa. Hemen egiten diot mina jendeari eta gero, pozik ateratzen dira baita, ez? Además de hacer daño a la gente, publicó un libro en septiembre del año pasado. Una ventana, la luna, mis luceros. El libro cuenta la historia de Josefina Altuna. Nire amonaren historia kontatzen duen, liburua izan da, 2 urte terdiko prozesua gutxi gora behera. Gero daukagu, nola poesia atal bat, zeren amonak baita idazten du. Kuriosoa da zeren, faltekin idazten dut, hala, bera zuen joan eskolara, gerra garaia bizi izan zuen nire amonak. Eta gero badago ja, liburuaren atalik handiena, ez, marrazkiak. Eta azkenik baitugu nola 2 urtetan zehar egindako tatuajeak. Un cliente le llevó un diseño del artista Henry Darger para tatuarse. Henry Darger trabajó de conserje y encontraron su obra al morir. En la actualidad, forma parte de la colección de instituciones como el MoMA de Nueva York y es uno de los grandes referentes del concepto Outsider Art. Badira artistak, artea egiten dutela jakin gabe, edo hobby bat bezala, esan nuen, ostia, egiten duena amonak bada arte tipo hau. Y cómo no, el mismo cliente que le trajo el diseño de Henry Darger fue el primero en tatuarse una ilustración de Josefina Altuna. Gaur eginen dut, a ber, non dagoen. Bi hauen artean geuden, hau eta beste hau, baina azkenean irabazlea hau izan da. Ikusten dut lehendabizi, diseinua eta normalean gauzak simplifikatzen saiatzen naiz. Lineak oso gertu egiten baldin baditut denborarekin, juntatuko dira eta guztia beltza ikusiko da. Lehen, proiektu hau hasi baino lehen, beti gauzak oso garbi neukan hasi baino lehen tatuatzen, baina orain, bakarrik egiten ditut lineak eta gero inprobisatzen dut. Zera, ez dakit, ematen diot nire ikuspuntua pixka bat. Hola. ¿Qué tal? ¿Qué haces? Pues aquí está. Qué chulo. Oraintxe bertan, urruntzen ari naiz pixka bat, tradizional tatuaje edo oinarrietatik, urruntzen ari naiz pixka bat, eta nire ustez partez bada nire amonaren proiektuarengatik. Al principio del libro explica cómo el empezar a tatuar las ilustraciones de su abuela también activó algo en ella. Horrela hasi nintzen amonaren marrazkietan oinarritutako diseinuak tatuatzen, Eta hori egiten jarraitu nuen hurrengo hilabeteetan. Josefinak marraztu eta marraztu segitzen zuen. Bazirudien barrenean zeukan sua elikatzen ari zela hori guztia. Eta nik sentitzen nuen bere marrazkietako bat tatuatzen nuen bakoitzean egurra botatzen niola su horri. Eta han zegoen Josefina, gero eta indartsuagoa eta liluragarriagoa. Egunon. Adentro. Hombre, mira. Hola, buenos días. Mira, Bea. Hola! Madre mía. ¿Qué tal estamos? Muy bien, ¿tú? ¿Tú cómo quieres? Mira. Yo como puedo. Mira qué chula. ¿Ha sido niño o niña? Ha sido dolor. Le he contado antes que antes pintabas así siempre a lápiz. Claro. Es que no pensaba hacer lo que estamos haciendo. Claro, luego pintaste... Pintaba en cuadernos. Claro, eso es. Me ha dicho que lo has hecho los últimos 2 años, has pintado muchísimo. Muchísimo. Eso de ahí. Sí. Pues 2 o 3 al día. Encuentro. La poesía también me gusta. Le he contado que tatuando tus dibujos, los tuyos, tus diseños, me ha abierto un universo nuevo. ¿Sí? Claro, ahora mi forma de trabajar ha cambiado, gracias a eso. Ah, ¿mejor? Mejor. Bueno, me alegro pues. ¡Ay! Este es mi lucero. Me alegro mucho.